Kaixo, dakizuenez EHUko ikasle zareten aldetik posta kontu bat esleitu zitzaizuen irakasle zein ikasleekiko komunikazioa erraztu eta sustatzeko. Bideo honen bidez, posta kontu horrek dauzkan hainbat aukera azalduko ditugu, erabilera erosoago bat lortzeko asmoz. Hasteko, zuen EHUko helbidera iristen zaizkizuen posta mezuak beste posta kontu batera bidaltzen erakutsiko dizuegu. Ondoren, Gmail zein Hotmail zerbitzuetatik EHUko kontuarekin posta bidaltzeko urratsak azalduko dizkizuegu. Hasteko, postaren birbideratzea burutzeko, hasi saioa EHUko posta kontuan, zure erabiltzaile izena eta pasahitza erabiliz. Behin zure kontuaren barruan zaudela, sakatu ezkerreko zutabean dagoen posta izeneko erlaitzaren barruan dagoen iragazkiak aukera. Aukera batzuk agertuko zaizkizu. Sakatu berbidali jartzen duen aukera. Hautatze lauki bat eta testu eremu bat agertuko zaizkizu. Komenigarria da, laukia hautatu gabe uztea. Bestela, posta zerbitzuaren memoria muga azkar gaindituko baita. Horretaz gain, testu eremuan jarri berbideratzearen helburu kontua den edota diren posta kontuen helbideak. Hori bete ondoren, sakatu gorde. Pauso hauek jarraitu ondoren, zure EHUko kontura iristen den posta mezu oro, beste kontu horretara bidaliko da zuzenean. Orain, Gmailetik EHUko kontuarekin posta bidaltzeko jarraitu beharreko pausoak azalduko ditugu. Zure kontuaren barruan zaudela, joan ezarpenak atalera eta hor barruan zaudela sakatu kontuak eta inportazioa erlaitzean. Bilatu bidali mezua honela esaten duen tokia eta ondoan dagoen gehitu daukazun beste helbide elektroniko bat esteka zapaldu. Leiho berri bat irekiko zaizu bi testu eremurekin. Lehenengoa beteta egongo da, kontuaren izenarekin, eta bigarrena zeuk bete beharko duzu. Zure EHUko kontua bertan idatziz. Hori egin ondoren, sakatu hurrengo mezua eta hurrengo urratsean ere berdin egin, hor agertzen den konfigurazioa egokia baita. Konfirmazio mezu bat agertuko zaizu. Sakatu, bidali baieztapena botoia. Horren bidez, posta mezu bat bidali zaizu zure EHU kontura. Baliteke berehala ez agertzea. Orain, bi aukera daude. Mezu horretan agertzen den esteka zapaltzea, honen bidez prozesua amaituko da, edo hor dagoen baieztapen kodea Gmaileko leihoan kopiatzea. Biak baliokideak dira. Prozesua amaitzean, Gmailetik mezu bat bidaltzean igorlea aukera egongo da. Mezua zein konturekin bidali nahi duzun adierazteko. Azkenik, prozesu berdina Hotmailen bidez egiten erakutsiko dizuegu. Hotmaileko sarrera ontzian zaudela sakatu aukera jartzen duen tokian, eta hor posta ezarpen gehiago. Orain, hainbat zerrenda agertuko zaizkizu. Zure kontua kudeatzea zerrendaren baitan dagoen, zure posta kontuak aukera sakatu. Orria kargatzen denean, sakatu gehitu posta kontua atalaren barnean dagoen gehitu bidaltzeko soilik den kontua aukera. Agertzen zaizun testu eremuan, idatzi ezazu zure EHUko posta helbidea, eta sakatu bidali egiaztapen mezua aukera. Berriro ere, mezu bat iritsiko zaizu zure postara, baliteke berehala ez agertzea, eta hor agertzen den estekan sakatu. Prozesua bukatu da. Hotmailen mezu bat bidaltzen duzun bakoitzean, igorle kontua aukeratzeko aukera edukiko duzu. Azaldutako prozesuetako batean arazorik edukitzekotan, deitu erabiltzailearekiko arreta zerbitzura eta bertan argituko dizute arazoa zein den eta horren konponbidea.
Hau da telefono zenbakia, 9 lau bost 0 1 lau lau 00.